Doraemon, heroia, galaxia arteko aintzindariak. Begira, Doraemon! Goizetan egunon eta gauetan gabon, ilargiko lehioan Nobita eta Doraemon. Zepozik bizi diren, amets batetik bestera, beren lagun eta dizkidekin batera. Gatu kosmikoa, magoa ere bada. Bai, egia da hori. Tram-pam-pam, gora eta gora beti, Doraemon. Tram-pam-pam, gora eta gora beti, Doraemon. Doraemon, katu kosmikoa.